naiz eta hondartza denboraldi ofiziala uztailaren batean hasiko den Gipuzkoako hondartza guztietan, Zarauzko hondartzan ohitura eta Zarauzko bainuzaleen ohitura mantenduz, astelehenetik aurrera, ekainaren 15etik aurrera, Zarauzko hondartzak zerbitzu guztiak martxan izango ditu. Bai aforo kontaketa, bai sorosleen zerbitzua, eta pixkanaka uztailaren bata iritsi bitartean, nolabait afinatu egingo dugu, neurketak nola egin, eta martxa hartuko dugu uztailen batean berme guztierekin, zarauztarrek eta bisitariek Zarauzko hondartzaz segurtasun berme guztiekin gozatu ahal izan dezaten. Sarreren kontrola aurten Zarauzko hondartzaren segurtasun bermea izango da. Ikusten dezutenez, prest daukagu da Zarauzko hondartza eta bere sarrerak, egin beharreko guztiak egin ditugu, aurtengo udan Zarauzko hondartza segurua denontzat izan dadin. Inbertsio potentea egingo du aurten Zarauzko udalak hondartzaren eta bainuzaleen segurtasuna bermatzeko. Aipatu behar Zarauzko hondartza 7 guneetan zatitu degula. 7 gune horiek gutxi gora bera 250 metro zabal luze izango dute. Sarbide horietako bakoitzak aforo zehaz bat izango duela, 1000 bainuzaleko aforoa izango du 250 luze den eremu horietako bakoitzak, marea behean. Eta baita ere marea goran, ohiko aforo bat finkatuko da, ilargiaren arabera eta marea bizia edo marea hila denaren arabera. Hortaz, enkargatuko dira, aforoaren zaintzaz, enkargatuko dira, orain arte, azken urteetan toldoen zerbitzua eraman duten enpresak, ideak, eta beraien lana izango da, hemen ikusten dezuten kaseta hauetako baten inguruan, bainuzaleen sarrera irteera kontatzea eta zaintzea. 8.000 pertsonako aforoa izango du Zarauzko hondartzak marea behean, eta gure datuen arabera, eta 10 urte dira jada aztirekin elkarlanean diardula Zarauzko udalak, Santa Barbara mendian dauden kamaren bitartez neurketak egiten ari gerala, eta 10.000 inguru bainuzalera iritsi izan gera abuztuko asteburu konkreturen batean. Guk kontatuko ditugu bainu hartzera edo hondartzaz gozatzera atozenak. Surflariek eta ikusten bada norbait neoprenoarekin eta taularekin zuzenean uretara dijoala, hortako daude kontrolatzaileak baimentzeko hondartzara pasua. Kaseta bakoitzean txertatuko da zenbatzaile bat, non pasatzen diren guztiek ikusiko duten zein dan ate bakoitzaren aforoa. Zarauzko sarbideetan, autopista eta errepide nagusiko sarbideetan panel informatzaileak jarriko ditugu, nun zuzenean kontatzaileek jasotako informazio guzti hori une oro eguneratuta une oro egongo dan. Marea gora datorrenean, bainuzaleak ohartu beharko dira mareak botatzen ditula, itsasoa botatzen ditula, eta irteteko unea iritsi dela. Hondartzako egonaldia gomendatuko dugu megafonia bitartez, Gipuzkoako hondartza guztietan egingo dan bezala, gehienez ere 2 ordutakoa izatea. Zarauzko hondartzan etzanda eguzkia hartu ahal izango da lasai asko, Zarauzko hondartzan aulkiak eta ekarri ahal izango dira eserita eguzkia hartzeko. Zerbitzuen inguruan esan behar, guaintxe dutxak prestatzen ari gerala, dutxa zerbitzua izango da, ez ordea oina garbitzeko zerbitzua. Bainu egokitu zerbitzua ere izango dugu aurtengo udan, Zarauzko hondartzan, azken urteetan izan dugun bezalaxe. Astelehenean norbait hondartza baldin badator, megafonia martxan egongo da, sorosleak erabaldan egongo dira, bandera jarrita egongo dira, toldoak ez dira egongo, pena bat esaten dute askok, Zarauzko hondartza toldorik gabe bere xarma galtzen duela. Nik ere ez ditut gustoko esi hauek jarri berri zana, baina behartuta gaude segurtasuna bermatzera eta aurten estetika eta itxura baino
segurtasuna bermatzea izango da Zarauzko udalaren lehentasuna.